Pilotari ohia 2018an espetxeratu zuten, eraso eta estortsioa egiteagatik. Orain espetxean 3. gradua ezarri berri diote. Nik uste dut errekapazitatu ondoko Mikel Goñi batekin topo egingo dugula, ze azkenean Kartzelan denbora haunitz bada libre, ez? Gogoak dekotaz, baina ez dakit, momentu ez da respetu, A ber zer dinon, ez dakit, ez dut esango zebez. Bueno, zelan? Ongi, Ondo. Erke. Olako sorpresa nola da? Olako sorpresa? Ona. Kuriosidadea, Bai, asko. Bai, ze gotokatu, ez? Ez, bai. Kartzelan egon den inorrekin salastia eta... Bueno, lasai. Osta. Ez konbito, minio jende txarrez gara, Asko. Zori badakigu, Bai, Bai. Oin kalean zauz, ez? Edo... Bai, ja batxut ja, amago seguneo kapodaten nintzela, 3. graduan. Zenba denbora egon duzara, barranean? 3 urte eta bila bate. Ostia. Bada, Luze. Bai. Luze. Azkeneko 6 hilatik oso luze. Hasieran, sartzen zara eta dakizu baduzula denborarako, baina azkeneko momentotan da luze eta zaizkitu. Momentotan pozik, ez? Bakurrena egin da dago, kanpoan, 3. graduan, eta pixkote aterrizatzen, normalidadea bilatzen, lana, pixkot kirola, eta nire nahoko bizia hartu nahian, ez? Eskaro, urte eta kartzelatik 3 urten ostean, azkenean ikusi bari jentea, edo... Bueno, jendea, azkenik komunikazioak eta badire, eta egia da, jendea ikaragarri portatu denekin. Astero, kuadrilakuk, mengatikakuk, santurtzikuk, lagunak, familia, denak astero etorri dire. Momentu txarrenetan ikusten da zein dago zuruen doan eta zein ez. Eta sorpresa asko hartu ditut eta generalin onak. Ni egia esan da, enda igazki egun du. Azkenin, falta ematen dituzu semeak, familia, eta momentu txarrak badire, fetxak eta askotan oitzen zara, minio beste gaineko azkenin, baduzu zure buruan pasa imar duzula, eta amargatzea eta hori azkenin zure kalterako da. Kartzela da, ez, eta azkenean nahiz eta harreman telefonikoak izan edo bizitaren bat, azkenean denek ditugu egun bereziak, familiarekin egon nahi dugunak, edo besarkada bat behar duguna gure maiteena, ez? Sartu nintzen hor Iruñan, hasieran, eta giarra da hasieratik, lebitziko eguntik, jitu asko eta daude, eta pilotariak eta jituk harremana generalin ona eukitzen ginen, eta ni hasieratik lagunek egin ditun, eta lagunen aldetik oso konten, Iruñan eta, bai. Sartu beharko banu, kriston urduri egongo nintzateke eta beldurtua. Nik uste dut, nire kartzelan sartu beharko nintzen oin, egongo nintzela, holan. Zitzen ziren estudiatzen, tenin nuen sukaldaritzeko tituloa, eta gero ja lanera. Ofizioan hasi nintzen 2 aste edo, eta gero ekonomatoan, kafeterian. Naiz kartzelan edo naiz edozin lekutan, ez? Bakotxak bilatu behar du superbidentzia modun zein, eta gauzak ongi joan dain eta lehen ateratzeko. Eta orain regisertatze bideo hontan ja ez, kalera ateratzen zarela eta guzi hori, zuk uste duzu gizarteak ere bigarren aukera hori ematen dizuela ere? Handik eta izen zara eta aterrizatzea nahiko zaila da. Hori zaten da, bai. Bino, pixkanak. Azkenin, badaude zerengatik sartu dintzaren, ez? Eta, ni gauzak gaizki nitun, jendea badaki gehien bat badakite zerengatik izan duen, eta horregatik ni kaporatek eta jende guztia arrebes. Bihar duzu zerbait ere deitu eta bai. Kasunetan Mikelek nahiko suerte dekola, ez? Urten dela kartzelatik etorri da bere herrire eta lortu goela jentean apoio hori, baina argi dekotela kasu askotan ez dela horan pasetan. Toren galdera zaila, Mikel. Zer da kartzelaren onena eta zer da kartzelaren txarrena? Egotekotan. Baldin bada. A ber, ez dakit, onak asko eta dizkitu lagunak eta askok, eta, gero makurrena hor, kentzen dizuten edo galtzen duzun momentuan askatasuna, zuek ez duzu gauza askorik momentu honetan gaizkin dago eta banai ondartzara, edo banai mendira, edo gaizki bali mazaude, buelta man eta txabolora. Zer ringo dozu, ja, eskirutzea. Nik uste dut,
Reinserziorako joarko ginula gehiago pedagogia eta psikologiatik eta ez kartzela instituziotik. Bere esperientziagatik eta kontatu dizkigunagatik erresa ez da izan. Eta orain mugarik edo baduzu mugitzeko edo... Ez, lanagatik eta ez dute problemak, eta gero gurasoen itxera naparra, eta semiak eta Madrilin dauzko, eta ez diate informe honak eta garri ditut, eta esan diate ez dutela... Alzara joan eta aldozu... Abisatu ezkero, eta hori jendeko... Bale, nahi dut kartzeletik ez duzula olako radio bat eta hortik ezin Ez. Etxean bai, aste tartez eta barrazara gabeko amaiketan itxin, pulserakien da hori, bina zoan irugarren gradu zade, da, esaten bezala, un arma de doble filo, da libertade, bina, bueno, gauzak ongi marrituzu, eta, bueno, hori argi dago, ez, voltatzea izango litzake berriro bajoi bat, ez. Eta on ja kalean zauzela, etorkizunari begirez asmo dekozu edo? Bueno, momentuz nabile lanen bentaren egozara, eta intentzia bosutxe, bida lasai eraman, palaz piko jokatu, eta gero udarantza pixkote eskuzene partidon bat, lo que sea. Frontoira vuelta. Bueno, bino, ja lasai errin, ez, bestera baten, eta, bai, pues, momentu da disfrutatu, bazkari, afari, lagunak, eta azkenin bakotxa bizitzen duna horreri buelta ma, eta hortik ikasi, eta emenetxe besterik. Ala etxo petxo y fuera. Ya está. Bai. Ba, eskerrik asko. Mila esker, joaz. Demora gutxien pila bat ikasiko. Zenik ez nuen ideiarik ere nolako zen, nola kartel bateko egunerokotasuna. Zu duda baletxozu, galdetu. Ez jun.